txandoneri, Pierres Gauon. Enetako biziki placer handia da hemen zurekin izaitea. Badakigu Pierres Chariton eskualtzaletasunaren bide lagun handia dugula. Eta xume-xumea eta erdi flakotua senditzen naiz hemen gauntan, horrelako monumentu eta iturburu baten aintzinean, eta egundainokotik egundainokora biziarazten duen iturburu hori. Ene guduak hautatu du izenburu bezala, eta badakigu zenbat eta zenbat eramaiten dituen eskualdunen eta eskual herriaren alde. Duela zenbait egun norbaitek egiten zautan Pierres Charitonek, sobera jakitate badu eta bizkitartean denak egiak. Nola eginen dugu horiek guziak oraintxo batean ohatzeko. Beraz, elgarrekin deliberatu dugu lau ataletan egitea elkarrizketa hau, ni eniz kasetalaria, beran eginen dut albezen untxa, entxeatuko nahi, zeurik. Lau ataletan beraz iraganen da, lehen atala euskaldunak populu bat besten artean, eta aipatuko du ere eskualdunak Ameriketan gaindi. Bigarren atala herria eta eliza, badakigu Pierres Charitonen dako eskualerria eta eliza gauza garantzitsua direla, eta hainiz gudu eraman dituela alor horietan. Hirugarren atala herritaren alde egin dituen lanak, eta hautatu ditugu batzu, adibidez Parisko eskualetxearen sortzailetarik izan da, eta ere formakuntza mailan Azparneko kolegio teknikoaren sortzailea. Eta azkenik, ikusiak ikusi gaur egun eramaiten dituen guduak. Beraz, luzatu gabe hasiko gira Pierres, eta lehen galdera, pixka dabiatzeko liteke, nola hartu duzu kontzientzia eskualdun zinela. Ala bakotxak bere ganatzen du horik hasik ohartu gabe ere bereziki hizkuntzaren bitartez. Zuretako nola iraganda Pierres? Ba, enetzat, simpliki, sortzian, etxaitzinean behinuen mendia, utxuia, eta mendi horren gibelean, bazela behinu norbeit, haatago, ikusten behinuen, eta entzuten ere etxen, aitamek nirek erranik, eman dezagun, gure amaren aita, eta aitatxi, edo gure ene amatxi oino bizizenaren senarra, behaz, Batista Zabaltzagarai, izena zuena, kontatzen zuten, umore handiko gizona zela, eta kontatzen zuten egun batez, denak hartu johana ahibeitziren, etxean beheko aldian, eta bazen han lehoan, biztanda etxeko nahusia, biztanda bina beste zonbita uzo ere, eta hartu johan hartzian, ze ardi leho edera. Ba, eta aitatxik guriak erraiten du, ikus magoa! Humore handiz, idurita guetxetik, behar da jakin, ze distantzian den mendia, guetxetik posible zen magoa, edo aria, nausia, berestea bestetarik. Behaz, hori begien aitzinean nuen, eta izan dute hundainotik, eta gero ikusi bazirela bestaldera pasatzen zienak. Bestaldera. Bestaldea, zertzen. Bantzu eta Espainia eta guria Frantzia. Ez, frantzesik gauza guti guetxen. Prezetura, jandarmiak. Ez du beste jende handik eskualaz entzun. Eskualaz behizik entzun, beste guziak etxen. Etxen eta guzuak. Eskuala, hazia. Hori zen, nire izkuntza naturala, gana egita sortzekoa. Beste guziak ahotza aire. Lehen aldian, gerla denboran, sartu zelarik ez alemanik, ez, ebin olehen frantzesa, etorri bitzen, frantzes bat, funtzionario bat. Erantzautaten, eta ez diozu grazia handiaik iten, hori, jaun hori. Jaun hori zen, Baienako funtzionario bat, eskualerik, etzakiena, eta goetxeat heldu zena, orduan, zen eta paperak emaiten behitzituen autobusetan behartzen gasolina ukaiteko. Eta gura auzoan behitzen auto zein bat, eta hageman honak behin egin duen horiekin,
Gure aitak, bere sorterian, ora arren, eran nahi da, hango oianian behitzuen arreba, bizi, sasian, erreiten zuten bezala, amikusteko sasian, bodemik sortan. Han hiltzen zuen txerria, han hartzen zuen ere ikatza, behar bitzen gasolina, otuen martxea azteko, txortan. Zeren ikatza, han egiten bitzen, egur ikatza, emanen denboran, hemendik ikaskinak joan arazirik doaika, bodemik sortan iten zuten ikatza. Ikatza beha sartzen zuen, eta ikatzaren barnean, gure aitak, xerria hiltzen, arrebaren etxean, xerri hiltzen ikasi abitzuen bidaxunen, han ikasi abitzuen, xerri hiltzia, eta ere, hizkuntza. Zen orduko anglesa, zertzen eskualdunen zat, eta arte hortan, eskualdun zonbeitek ukanduten frantsesa, etzen ura hizkuntza. Orduan, eran ebita, emetziaren mendebuka eran, ene ama sortua zen, laurogoita bederatzean, eta ene aita, laurogoita zazpian, urte hartan, aitak erantzion, hamar urte zitu larik, oai behauk, hizkuntza ikasi. Joan eneiz, beraz, peiroa deat. Peiroa den, behitzen, merkatu handia egiten, eta hantzaltzen itziren, txahalak edo atxak, eta beraz behartzen kaskoina ikasi. Kaskoina zen, orduan, orduko gure arbasoen anglesa. Eta gero gure demorako frantses hori. Eta gero gure auzoko espainol hori ere. Guretzat, hizkuntza arrotza kaskoina zen lehenik. Eta azparnen baginuen, halako mespretsu bat egia erren behar manu, kaskoinentzat, kaskun ari zirenentzat. Horazertako badiren orai behar bada, eskualdun zonbait, ni geroztik psikologia pixkat egin behitut, badiren hazparne herrian jauntxo zonbait, eskualaren usaina ere jasan ez dezaketenak. Zeren behar bada umetan, hau horiek, pairatu behitute beren aitak jasan duen humiliazioa. Eskualarik etzakielakot. Hala. Hori, azparnen erran ezake berdin, jaun horieko ahi boterean balin badira ere, zenta gauk batzuen aldi, bihar beste batzu izan mitira. Behas, alde hortarik aski libre naizela iduritu zait, ipitik ikasi dutala halere, kondatzen gauzak diren bezala, etxen ikasi dutalere, hori usteut gauzak behar direla erran diren bezala, ikusten diren bezala. Eta horreztakotz, behaz, hori etxen ikasi dut, en ustez, gura itamenganik, eta asko ikasi didate, bestalde, beste aniz gauza. Naiz txipian izi gari... Eskoraz bizi izan zira. Eskoraz bizi izan, iz, ni. Eta beste hizkuntzak egin balin badira gero, gauza arroz bat bezala hartu ditut beti. Beharrik izan ditut irakasle honak, biak batean hartzen zituenak. Bereziki karlista ume bat, aierza izenekoa, eta etzen apestu ahal izan, ez zitzaion iduritu, seminarioa egin zuen, benen gero arrebak bastar bat izanik, baztertua izan zen edo bere burua baztertu zuen. Eta bizi guzia ere man, apez bezein ongi, eskoletan gure formatzen. Arrek zigun erakutsi, aier za horrek. Bazirela ez ikurina bat, benen nik tipitik ikasi dut, eskolegi bako txak bazuela bere ikurina. Mendi burutegiko saltegiak urte oro emaiten mitzuen etxetan, doni ben loitzunetik, emaiten mitzituen bere bloke hura, hor eskuarazko historiekin, eta kuadroa beti bera zegoen, Euskal Herriko, sei Euskal Herrietako ikurinak oro hor ziren. Lego, ni hori banakien. Bestalde, mendi horien bestaldetik. Azparneko kolegioa begin nuen bestaldian, han eskolatik, parrokiako eskolatik, aierza horrek. Bistan da, radioa ere bazuen lehenak, matxa, eta uzkudun, paulino, eta hoiek oro, gure, bistan da, bazela frantsesaren, baina bazen ere, hego aldearen eragina jadanik, aierza horren bitartez. Zeren, eskualdunen balentriak, atletiko futbol, eta bilbokoa, eta reala, ez dakito ino bazen, ez orduan, binan, beharri handi batzuekien ziren irratietari gure irakasleak hartzen zituen. Eta gu harri miretxiagin hau den. Zerrote da hori, Bilboko atletikori. Eta gero jintzitzaikun, bestaldetik jintziren ere, burgeteko seme bat,
Alfredo Otegi, geroxago Espainiako kampion izan behar zena, eta gazterik hilen, kanzer batekin, zintzuretik eta semia ere, gero pilotari handi izan, ahura istripu batean hiltzena ere, Etxeberria batekin ezkondua, Burgeten, han, eta erran abita auritzen. Eben, harrek ekarri zidan, Sabin eskualduna, horik hasi nuen zertzen bakalduna, zertzen bakalderia, zertzen eskuara agarro hori, eskuara batu agarro hori ikasi dut etxen hameka urtetan. Sabin diaren euskara hori. Geroxago, hain gogorki atakatzen zutena beste bazuek, hala nola iriraitarrek, egun hautan publikatu behititut aitaren eta aitaren, eta Lafitekin zituzten letrak aspalditik, hori ikusten duzu nola, aita intzaren katisima de brura, ua, etxe usietan txartzen dagute, zen hauzu hor kompreni dezaten luzaideko gure jendeek. Ez errez, intza hori ez du sartuko guk hemen. Zuen katisima hori Lafitzu apesabitzira, iorra huzu zuk Baionako katisima liburu hori, iorra huzu ere zure eskualduna hori, hatik politika gutixago egin. Hobeda jendien goxoki hartzia, sobera aizaizte hortan, politika hortan, apes horiek iparaldean. Ez zuriak, ordean komunista, gorriak eta xuriak, hortan lepoaino sartuak. Ez, emazkitzu ebakere sinpleki berriak iparaldekoak. Eta guk ere ego interesatuak gira hemen. Eta hortziren, hain geru irigara, ibai, aita, larreko, biztan da. Benen hortzen ere, zubiri. Bera filosofoaren osaba, manez handi. Bon, horiek haugean. Minan horiek oro xeetasun gehiago, man behar banitu. Horiek oro egiean emanat ditu jadanik, eta behaz, nahi baitu zuen jakien enduzke egan behar sobera. Nola zuten izena guetxen, eta guetxantiak, txantiamaienak, gelari eona zena bere osaba apesarekin Monsignor zena. Monsignor diarz zen gure amaren, amonaren anaia. Eta hura errepublikanua omen. Ai, ipar aldean, apes erregetzale hoien guzien artetik, manesiri harturuti bere ekusia, eta berabina gazio, biztan da, behetzen eta nire osaba sortu haitzen 1800 eta berrogoita sortzian, eta ebeitzen, beste bat aipatu dena orten izugarri, Xipriar Belbiden osaba urrun bat, biak etxaiatziren politikoki, eta ere Elizaren barnean. Zeren, ez bait zuen nahi ikusi Baionako apezpikuak ez harrek hartua zuen, eta aristoiek, zeukan omen historialari handiak, hor, Baionako seminarioko moral irakasle gazte bat, oita hemen zortzi urtetan hartu zuela, bikarion nahusi izaiteko Baionan. Esperientziarik bat ere ez duena, jeus ez dakiena bere liburuetan galdua dena. Hura, eta gero berroi urte egonen da, Monsignor Diaz, Baionan. Heldu behita, eta gero bere hiloba izanen du, ene amaren aizpa izanen du gelari, hilarte. Lauto noita somit urtetan hilen da, nik hamar urte ditu dalarik. Heldu bita, ene txen, apesak eta xerorak bazirela. Zeren, apes horrek, gero bere liburu guziak ekarri zituen gure txerat. Egona zen, hamar urte Larresoron irakasle, hamar urte seminario handian Biblia irakasle, eta morala irakasle, eta gero berrogoi urte bikari general, jara-jaren programa. Eta berrogoi urtetan ehortzen dute azparnen. Handa ehortzia. Hene osaba hori. Eta hura Monsignor Diaz, eta harrek ezagututu, hegoaldeko asko, bere liburuak hemen ezin publikatuz, Baionan iten dituztenak, latinez edo frantsesez edo euskaraz. Eta baditut beraz, etxen ikusiak, euskarazko liburuak, bizkaieraz idatziak, baina Baionan diarz imprimatur emana, eta bizkaitar predikari famatuaren olgeeta eta horiek, unmetarik ezagutzen ditut. Koste huzu ez esuertea izan den erea. Izigarri gastatua izan hau jenko maiteak, holako familia hori eman behitaut, zeren horren onduan, horren hiloba bazen, Xerora superior ezagri zutena, hene amaren aizpazaren amari, hura izan da Don Epaleun lehenik. Don Epaleuko Frantzisketaren komentua errera izan. Eta harrek, Don Epaleuko amikuseko
laborariak oro deitu zituen laguntzerat beren xaharretxea behar zutela berritu eta klinika. Eta denek ekarri zaizkoten batek haitza, bestiak ez dakit behar denez beti haitza, ala gaztena ere onden, omen bildu zituen. Eta gero hori egin eta egin orduko gertatu zen bazera luro bat, luro baten alarguna, luro bat izue famatua, amerikano famatua zela, haren kusi bat, sortuna, diruduna, nahi zuena fundazio bat egin garaziko xaharantza eta klinika bat. Eta orduan, behaz, bihari zuten, izpunan, egon aldak edo hilarte, kurare hango klinikako buruzagi. Mamera, egiten zakuten, mamera, ziren txerola kalaina, mamera zen, ene izze laguna ere, eta hortik ere, biztandako etxeratzen duitzen, hortik ere beren eragina bazuten. Bestalde, aitaren aldetik ere, jo, bazen Charriton bat bestea, nire izena zuena, Pierre Charriton, aitaren lehen kusia eta lehen auzo. Ego manibilia hura ere, gero Baionako katedralean bukatuko du arxipreste Baionan. Bueno, eta Maulen artian izan da superior, eta nire jarekin jaren irakasle lagun, bizpahir urte egin ituen Txuberoan, gero txago. Bestalde, bazen ere familia berean, amaren aneia, arotzak, baziren bi aneia. Zeren, aitzinekoak denak ehuleat ziren. Eta gu etxen, etzen gehiago ehulerik. Lihua galdu behitzen, hemeretzigaren mende bukaeran. Anglesen algodoia etorrik, biztanda. Eta orduan, gure aitonaren bi aneiak joan ziren amiketara zabaltzagarai. Eta berriik ez zuten igorri. Sekulan ez dugu jakin. Bainan, Ameriketako liburu bat bazen guetxen, eta ezpitzen radioik ez telebistaik, supasterian, han amarekin, kantuz ari giren beti, mendiagen liburua kantatzen. Mendiago itzen, gure aitonaren laguna, lagun mina, adinberekoak, eta hemen zortzi urtetan joan baitzen Ameriketarat. Hainbeste eta inon nun, han bilhakatu den, aitzolek erraiten duen bezala, hango bertsolarik famatuena, hemengo beste Gipuzkoak batekin, otainorekin, elkarrizketan, behinan elkarrizketan ere oksandabaratzekin, elkarrizketan ere firmarik gabe idatzi dautanarekin, azparneko beste pertsulari batekin, baietare erramunda gaidu batekin erran abita, hiri harturutitaren bianeien osabarekin, mendiaga izan amiketarik, eta guketxen kantatzen, zazpi eskualegiek zaldubiren kantua, zaldubi ere egon abitzen azparnen. Eta gure txeni bilia, bikari ozelarik. Eta jarrek zuen egin, gero hemen urkok, eta ez dakin noren gain eman duen kantu ura, zazpi eskualegiek bat egin dezagun Franko hil eta hemen modan jarria zen. Eta goi, umetarik ikasiak inuen etxen txupasterian. Ademak behitu hori egina, hori eta beste zonbait. Alegiak ere bai, baina nere, beste batzu, xixen, hazpandak zonbiten txistatzeko eginak, hala nola, hitzontziak. Ebita, heldu behita, Baionako, Azparneko karriketan, emaztek elgarrekin deralitzaten solasak. Baizu, matxistak ziren alere denak, pixkat demorahetan, behaz, hitzontziak, emazteak omentziren bakarrik, hitzontzi. Eta pertsuak botaz izkioten gogorak. Eta jakizuen ikuste, zerbet bazela hor jakin beharretzenik ere, Ademari buruz. Zeren helduen urtean da, haren mende urena. Bainan, baduia ehun urte, neok ez duela ikusi ahal izan, Ademaren obra, bai, obra isila. Etxen, bere eskuz bete duitu duen, 3000 orrialdeak. Daranatzek aitortzen baitu ez dituela heiek ikusi ahal izan. Eta geroztik nehork ez peititu ikusi. Beita oino, mutxurdin bat, erraiten dugu, de gauza den bezala, haren hiloaren hiloaren hiloa bat, etxen dena, denen zaintzale, dena giltzatzen duena, eta hori ez du inok egun nahi no ikusi. Eta hor badira gauzak, nik uste ikusi behar ez zirenak, eta jakin nahi gintuzkenak. Horten, Pierre, saipatu duzu baiztian mendiak, erran behar da ere duela 14 urte, liburu bat beraz agertu duzula bere berxiekin, eta aipatzen aldaukuzu, piskatzen badakit ere Montevideon eta gaindi ibiri zire, piskat eskualdunak Ameriketan, zuhau gerraiten duzu, baiztian erran da zu,
eskuadun hainitz eta badela Ameriketan eta moda guztietako. Eta moda hori da. Zerrendatzen aldakuzu pixkat zure azken berrietan, nahi bauzue, azkenak interneten hartzen balin bauzi, sekazazi, zer dioten hor, zabaltzara izena duen Nibia neskatxa batez. Nik Nibia zabaltzarai, hoita laurteko, angles irakasle zena, torturapean hila, aurkitu dut Montrealen intzelarik duela. Zonbat urte, 1974. 1974, periodikoaren erostera joan iz, kioskoan, eta hartzen dut Montreal Express, Amnesty International, lehen izena, Nibia Zabaltzarai, mortu zula tortur, 24 ans, hoita la urtetan. Geroztik, jakizazue, izen hori, hor naukala. Behinuen, jinkoai esker lagun bat, Xabaino izenekoa, aldo gaztaga, eta berriki hila, hoi dela urtia hila, harrek erreiten diotegun batez, handi gin, eta behar diatat, txurtek jakin, alde batetik, nortzen mendiak, xuxen, batzuek bitiote espeletara zela, beste atzuek haspandara zela, beste atzuek hangoa zela, hemengoa zela, nun txortuia zen mendiak eta noiz hila. Nehoketzakien noiz hila ere zen. Eta erriten dut Txabainok, bazakian norbeit, harrek ezpadu atxemeiten nehoketztikinen, eta zabaltzara ere berdin. Gizon hori, goizian itendik behe lana, abokatu hau, behe lana, bere kondu. Eta atxalde guziak pasatzentik, genealogia egiten, eta bestalde, bazabilak eskualerian barna bizikletez, eta eskualeri osoaren itzulia eginaik, gubino hobeki ezautzeik eskualeria. Izenaik, ospitaletxe. Eta bere arbasoak atxemanatik. Ez zen faltatu, Xabainok hori erran eta, 8-9 hilabeteen buruan, banuen, Nibia Zabaltzagraien berri uzia, haren aita oino bizi, haren aizpa biak bizi, aneia bizi, eta ikusten ahal. Eta bestalde mendiak, haren hilobia, tozi izenen pean, hatxemeiten ahal. Behizuen alabat, tozi italiak arkitektuarekin ezkonduzena, alaba horrek eginik, estudioak Buenos Airesen ikasteko nola, elkor direner erakuts eskola egin, harrek behitzuen mendiagen alabak fundatua Montevideoko haur elkorren eskola. Eta beraz, ezkondua gero, alarguna beraz batekin tozi izenekoa, eta beraz, arkitekto horrek egina etxepolipat, Riachuelo kalean, egan abita, embaixada, Inglaterrako embaixadaren ondo-ondoan, Montevideoko, portuan, itxasegian, han ikusen zakeen, mendiak bizi izan zen etxia. Eta han zeuzkan, bizpahiru gauza, bere, eta bestalde, Baionako aita juvenalek publikatu vokabulaire franzé, bask, espanyol, 1898-an publikatua, eta bere liburua, lau edizio izan zituena, Hiru Buenos Airesetan eta laugarrena Santiagon, elbita eskualdun kantaria, bere kantu guztiekin, ho, lehienak bedeen. Hori dut gero publikatuko. Hara, mendiagen liburu hori da egina, orai publikatua nahi bauzue, egin nuen, ez dakit orai agortua den alabaden, baina salgai da, eta hor ikusi ditugu beste kantu batzu, oso politak hemen ezagutzen ez zirenak. Zeren, ezagutzen ziren jadanik, bai, letxeroen kantuak, hori bai. Ezagutzen zen ere gizon zahar baten ahangurak. Nere herritik izan ditudan, ez batzuen diote, mendehunetan baditu dala, 1978 urte, enuen uste juntara heltze, la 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 la. Pierre, espesatuko gira nahi duzu, bigarren ataleratu hai? Bai. Beraz, herria eta Eliza, beraz, gizona sinesmenak egiten du ere, eta Salvadorek egiten zuen, herria da gorputza hizkuntza bihotza, eta zuk ez dezakezu berez herria eta Eliza, gorputza eta harima, zu tipi-tipitik
Eta egin dakuzu, 16 urtetako sotanarekin zinela, eraz tipi-tipitik eriza mundu horretan hasia izan zira, eta funtsian, bi eskualdetarik, familian bazi, denak ziren, aniz bat ziren, APS eta xerora, beraz nola bizi ukanduzu beraz erizarekilako hajemak? Bai herria eta bai eliza, biak zalantzan. Egun batez ikusten dut hemen norbait, eta aspaldiko aizkidia dena. Eta, bueno, ostian hasi dutan historioa ez dut burulatu ahal izan, bezaren, bueno, beharrik, mozte mehin hau zu. Baina, hitzen man baita zuet hula finitu behau talere, delako neska nibia hura, preseski guai, hoita hama bi urte behitu, kondenatu zutela, errepublikako president bat berria behitute guai, Frente Ampliokoa. Orai, jarrenekin deputatu da, delako nibia zabaltzari horren lehen kusia izena duena, jarrek eta eskualdun izena ere, kurutxet, kurutxet behitzuen ait ama, gure nibia horrek. Eta gero bestalde, aizpa ere arkitektura bizi, hoiek biek berriz bultzatu dute hauzia, eta orai frogatu izan da, etzela bere buruaz beste egina, baina torturatua zutela militarek. Eta orai, jovendunetarik zonbait bizi dira, hain zuzen, errepublikako presidentea, ordukoa, eskualdun peto-petoa, ezen, ama, aitamak, pagolakoak, eta izeba, labetzeko, hilharreko, eiera zaina, ezagutu dutana, xaharra, hemen, borda berri izeneko estantziero puxanta, gabonerekin, nuntzio apostolikoa bere etxen, errezebitzen zuena gau erdiko meza, etxen ukaiteko, nahiz, ordu berean, beste eskualdun seme bat, bide gain izenekoa, tuba marozekin zabiltzala berean eia apesa, eta bere, bera apesa ere, nibia ezagutu zuena, Jose Maria, bide gain, gaur egun, Montevideo hiriko diru zain nagusia dena, orduan apezena, eta bera, prison de la libertad, orte bat eterdi egonen dena. Bere nuntzioa, ari delarik han ospatzen, borda berirekin, ego berriko gaua. Lehen urtia intzuelarik preso. Eta haren osaba apezpikua, saltako apezpikua, jaioa, izuran, hamala urtetan joan amiketat, han bilakatua apezpiku, saltako apezpiku, militarre kanporatu duten eta hamar urte egon dena kanpoan, aita senduak orda eskobat eman diona, baina militarra joan direlarik berriz tedeom kantatu duena bere dios esan, eta gero hirutan oita hamos betet, urtet beteta erretiatu dena parrokia humil batean, eta gaur egun bizi dena, laatan oita hamba bi urtetan, Montevideoko xaharretxean. Osasun honean, Monseñor Mendiarat. Hara beraz, horiek ere, eskualdunak nunda biltzan ikusten duzu edenetarik. Beraz, egiten diote, egun hautan egin diote, hoitan ma bi urteren buruan, lekukotasuna eman, orduan mediku gai ziren istudiantek, ideki behitzuten kutsa, debekatua zena, ikusi behitzuten, eta gizon gehiak ere, lau hilabeteren buruko, jarekin behar behitzen ezkonduta orai bizi behita, lekukotasuna eman dute, ikusi zutela torturatua, gorputza. Eta orai, kalea ezagir diote jaio den herria Nueva Helvezian, nibia zabaltzagarai. Eta orai ezagir diote bere hil hobian, nihan izan izalarik, etzuen izenik, kurutxe eta monaren abakarik, ezagir diote nibia zabaltzagarai. Mort, hila, justiziaren zat eta deretsuaren zat. Nahiz, hila zuten, komunisten, istudiante komunisten lehen dakari zelakotz eta egin zuelakotz prentsa biltzare bat, eta biharan goizean poliza etorri eta atxaldeko biontako zatozte gorputzaren txeka. Hara, eta horrek bazuen bere arrazoinik ere xietasun eta mena eni txartu nahi. Erran nahi diot bakarrik, zilardegiri hor dugunaz geroz, eta behitugu anitz kurriturik elgarrekin. Horroitela behar bada egun batez, egi hori niola, hola xirtu bat, zalantzan dago napezuni. Eta oroen buru, zalantzak biziguzian izan ditut. Idur idut behiziki azkar naizela,
Eta biziki lagundua izan. Behar ditugu, ez? Eta iduritzen zaut ezin bestia dela gizon orok badituela bere zalantzak. Ez baditu aitortzen ere. Eta bereziki gogorenik mintzo alin bada. Hori baita gure, naturalki gure egoera. Behar ditugu. Ez dugu beste biderik. Ez dugu eskapurik. Eta ordean gudukak errandugu. Bainan figurukak eta borrokak, borrokak orain modan da denek borroka mehautea izan norbait balin badira, biztanda ez da beste borrokaik. Militarena, militarenak ere, bai, izan direla, bakit, bai zuni umetan, bai honan etxen nuen, noiz nahi, eta nola zaharen abinitzen atxaldekoa behar nuen hartu saloinean harekin, aita eta hura, eta biek gerla inazuten, benen aitak inazuen gerla harmarik hunki gabe. Erizain egin abitzuten eta angailari, brankardier. Eta aldiz bestia, bestia apestu abitzen, gerla hasi bino sei hilabete lehenago. Durket apesa, enea mona durket bitzen, durket apesa, bukatu zelari gerla, lehen kolpatua izan zen, eta bere kusinak aita guriak altxatu zuen. Eta gero irri zehran daute egun batez apesak, kusinak behaz, osabak, nahi bauzu, egin dut, bakikire aita izigarri patriota dela. Bakika ze errantzautan behar isi loratola ukanuelarik lehen medela, alabatai dela marna, jenen tropa guzien aitzinean, dekorazioa ukamenuen domina. Etorri zautean eta erran, errak, uste diat, pentsione bat ere badila horrek. Bona, jara zertzen patriotisma alde batetik, eta horren txetasunak ezautu ditut etxen. Zenta atxalde osuak hor, nik agoltze moleta jaten zutelaik eta nik eba, alainan, ez nola nintzen joan, agoltze moleta aten jateat, hor duan, adin hortan. Benen behar nituen entzun, le chemin de dame, la bataille de Craon, eta hau eta hura nola, apes horrek bere armarekin, gepentsa, gerla bukatzean, hura ezagri zuten Baionan, le défilé de la victoire, le commandant Durket. Apez bat, l'Église et l'État séparés, paraît-il. Mais on ne peut pas faire plus uni. Beaz, ez da zalantzaik, ez herriaren zat, ez elizaren zat. Hasten bazira bat zirikatzen pixkat, eta bestiare, eta hori ikasi dut gero, ez etxen, baina behar bada, gero eskoletan, eta liburuetan txartu nahizelarik, eta ikusi ituztalarik, batzuetan, Sabino eskolduna, gustatu zaitura, mendiak bezen bat, baina zer da misteri hori, ez dio bate eskolan nolakoik aipatzen, eskoalherria badela. Hatxemanian egun batez karrikan, hatxemaiten dut, Lourdes eserat bazoazin, PNV-ko kristau onak, azparnen gaindi, autobusetan. Eta botaten zituzten nola paperak. Euskadi da, euskaldunen aberria. Eta ene karlistari erakusterate manion eskolan errazu hauz, zer da hauk, esazpiak bat. Ah, hori eskoalegia da, ikuste duzuen ikurina hor bitira, ikurina, ara, sei badira hor, hemen hor, sei, zazpi, hori, errantzautan ahi erzak. Eta ez duta hantzi gehoztik, ikuste duzu eta hor behar bat zortziurten dituen, hori lehen aldia kalean, Azparneko kalean, botatu zutelarik PNV-koek hegoaldetik, Baionan, Azparnen pasatu zirelari Lourdesera joaiteko. Bona. Behas, ikuste duzue, ba, binan geho zalantzak erenen dautazue, ba. Zen eta, auzoan ginuen, Euskal idazle handi bat, lehen auzoa, egi hartzeko jauna. Horre balitake historioak kondatzeko, zen eta egi hartzia horrek badu sekulako historio, harri-garria, dena dela. Azkena hor zen Francis Jammes poeta. Le grand poète catholique, catholique devenu. Zene fitzen hala sortzetik. Lehenik, izan betzen le grand païen, poète païen, paganoa. Mainan gero konbertitu zen. Eta Paul Claudelek mesa servizatu zuen, aita Michel Kallaba bastidakoak, beneitarrak, emantziolarik komulgatzerat lehen aldikotz, Francis Jammeri bastidako etxe batean. Eta hori esker, Francis Jammek ukantzituen
etxe bat, ehi hartzia, eta za, hamalau, maister. Zerutik, jeutxiz izizkion. Bazituen ere zazpi hau, egia da. Eta miseria. Baina, jinko maiteak lagundu zuen, aita Michel esker. Eta Michel hori nortzen, Arbelbiden laguna, biek elgarrekin erosi behitzuten belloke. Bellokeko, berreun hektareak, erosi atzituen aita Michelek, bere diruarekin, eta Arbelbidek ez dakin nola, denetarik biltzen zuen diruarekin. Zetarrek erosia ditue, errandautzue, Xiprik, funtsian, agerreko, maule agerreko etxaldea, Maison General de Frère l'École Chrétienne, La Salianoak, etxen nagusia hor zuten, hor baituzte zonbite hortziak, maulekoa, hura ere Arbelbidek erosia. Ez dakin nungo kontesak diru emanik. Da. Beste atxilo batek, kalonie batek emanik ere beste latoren mila, horiek hori Xiprik ondatu berri ditu, fresko-freskoa tira. Beaz, horrekin, ene zalantzak banintuen, bai patriarekin, bai herriarekin, nunda, xuxen, ene frantziala, eskualeria, la zer da eskualeria hor, eta nola gainetzen, gero, apesak, apesak, minan xuxen, ze ute ofizioa, gerlaitiala, ala, pedeikazioa. Zure horrakoa izan da ere apestasunarekin. Gero eskolan baginuen irakasle bat, apesa, eunguzi ez otoitza egin ahazten zaukun, pur de vokazion. Ian hau telema, zortzi eskola beretik jaliginen urte berian abiatu apesteko. Eta zortzietarik, lau buru nahino. Bat, bada, beta jamista dena, oino, beste lagunak utzi zuen, eta gu beginen sei bestalde, biga beta jamen eta behaz sei, elgarrekin azparen eta gero usta haitzen, seietarik, lau, halere, hiru, apestu ginen, eta best, bat beta jamen, lau, heldu da, zortzietarik, lau. Eta gu behin ozaharokoak ere bat ziren, eta ikusten ginituen olakoak ziren, eta batek bereziki, toa tuen maite dukik eskola, eta apeste maiz, eskola nahikoiz, besteik ez duginen, liburiekin nahikoiz. Ohartu jazen, enintzala bat ere pelotaria ez, lasterkaria ez, tontua nintzala pixkat. Hara, eta behaz, banuela jite pixkat, izkiriatzeko doaika, eta irakurtzeko, eta ikasteko historioak, eta kondatzeko ere behar bada izan ezakela, xartziagin. Hara nondik. Oden, behar ba, gio behar ba, galdera batzu izaten aldirare. Hirugarren eta behar ba, atalera pasatuko gira. Herritaren alde egiten dituzun hainiz, gauza eta berezeki formakuntzari buruz. Ordean, Bernadette Parek zion bezala eskora jalgiadi mundurat, eta nahi netuzke, bi gai aipaditzagun Parisko eskualetxea, zeren eskualetxearen sorzailea izan betzira, eta gaur egun ere zinez oraino abegitegi zoragarria behita lehenago Parise erdian zen eta guai zentuenen dena, baina ogono anitz eskualdun joiten delari paisat, ha joiten behita eskualetxerat, eta gero ere, Goetako garantzitsua dena, Ipagaldean Azparneko langintza ikastegia edo kolegio teknikoa sortu zinduen, uste du, 1900 urte horietan. Prezeski barnek aldeko ere laborariak eta gazteak, gazte gukantzezaten zentro bat ikasteko eta eskola bide egoki bat gukantzezaten. Beraz, bi gai horiek aipatzen alba dituzu, piskan lehenik nola izan zen Pariseko eskualetxearen sohze hori, eta gero Azparneko kolegioaren sohzia ere. Pariseko errandu, Parisen nintzen behin izana, hene arre bat, ezkondu zen hat, Pariseat, eta adendatxo bat hartu zuten, eta muntatu zuten, saltzeko oskiak, mauleen egiten bitzirenko inat bat behitzuen oskigile, mauleen, harrek emanik lehenak, saltzen hasi zen, eta gero ezagutu zuen ene arreba, Dona Paulentzena irakasle, maistra, eskoletan, ezkondu ziren, ukantzuen seme bat, eta Maleruski, seme hura, ezkondu zen gero, Montrealerat, nire joan nintzalaik Montrealerat, zautu ineska bat treinean, lau ume izan dituzte, Grenoblako ingenier zen, eta han hilda, delako atentatu hura New Yorken izan den egunean, bian, lau umeutzi ditu, eta bakarrik hautsak ekarri dituzte harenak aitan eta amaren hilobi ondorat. Eaz, Paisen, hoizen bakarrik sortu hau ino, bigarrena, mediku dena urologo Baionan, hori sortzera zoan. Eta arre bakarren hau, jon beha okelduen urtean tolosat, zenta Azparnen egon onduan irakasle,
ene kusina superior bitzen maulen, nauk ez nauk ni nekatuanuk filosofia irakasten, naiz estudioekin atzituen arek erroman, eta bon, buruzagi ezagia bitzuten, nahiko lan bazuela, enintzanez azparnetik joanen harat. Ganion ez, ez dut nik aldetuko, geho ez pagira konpontzen bikusinak, biek pier xahitoan izen bera, zer gertatuko da, nahi hoen nien, ez, zuk eskatzen bauzu gure buruzagier eta heek erraiten baute. Nola, ene filosofia hause den, seminarioan ikasi haut, nun ere baitzizte zuen buruzagiek jarririk Elizaren legea hause da, han jenkoaren nahia da egin egon zaitezten. Behaz, han egiten duzuena ongi izanen da, lasai egon kontzientzia. Hori egin dut beti, txalbu, Hasparneti joan naizelarik, edo bidali nautelarik, orduan apespikuak errandot, ementeran, kezko bu bule fer. Eta orduan, senditu dut hori hunala, nik ez dut zure beharrik, izazuna hauzuna. Eta orduan, ene makineria guzia zalantzan jarri du. Eta hortik hasi izan dira, nire zalantza horiek, orduan, ordian, larriagotu dira, ene zalantzak. Guste duzu, hor, berroita bost urte irian, nituelarik. Eta berroita emeetzietan ezagian nituen Hasparneko egiteko hor, eta zertako erren dizuet. Lehenik Parisen izan nintzelakot. Parisera joan nintzen, zeren eta narbaitzek, hurabi nuen gure apizpikua, egiazki, eskualerikoa, narbaitzek erramitzautan, te, galde india tire txen hire telefona, eta, jara, jakizak, nahi bau, paisen egin, tolosan egin behar guena, egan abita filosofia, askio joitea xailorat, hor apez bat galdeiten die, mezen maiten bau korregunero, eta gero, hastian egon bat, horateldu bitira, konfesatzerat provintziako jende guziak, beren bekatuen garbitzeko, hor behartiuk jendeak ezari zai daudenak, konfesatzeko, nahi bezen bat, behaz, ortsegun osoa eginen duk hor, jenden zai. Hain zerbitzuko. Behinan, beste egun guziez, hire kursuak nahukan bezala Institu Katolik edo Sorbonan. Joan nintzen ikuste. Haile ikusteat, erraiten da honak baitzek. Banoa, bon, lekuak. Untsa, hori egiten dut. Johaniz behaz, ene hiloba artian txortzen da. Eta jo, bataiatzeko berriz eldunez gileat, txeat, txekapusken, eta bataiatzen dut hiloba, eta sartzen iz xailoten. Xailot. Avenu Marzo. Ez hor, jakiten dut nuntzen, jaularitza, jakiten dut ere nuntzen Juizen Zer, Jose Antonio. Eta bere, eta orduan, lehenik, lehen bizik urtean, ikusten dut, ene kusinak oro handiena joanak, lehen kusita, biaren kusita, hirugaren kusita, hoiek oro paisea joanak, neskame, eta mutilak, Renault honetxea joan, edo zurgin egiterat, ikasterat ofizioa, sei hilabetez ikasten dute. Ofizioa. Gure baserrietako gazte guziak, zeren Frantzia maiteak, orduan behar du berritu Frantzia berria egin. Rekonstruksion gerla onduan. Eta ez da oino Marokan horik, ez Altxerian horik, abiaturik. Baina hor dira provintziako oino, eskualdunak hor dira, Bretainiaktik gutisago. Baina gure neskak hor dira oino, libre eta neska seriosa, garbiak eskualdunak. Monsieur le curé, vous n'auriez pas une petite Vasquez en employé de maison. Badira, oriota, eta zarauzko neskak, zazpi, zortzi, bederatzi, rue Notre-Dame des Champs. Heldu dina goizetan garbiketak egiten, eta atxaldetan frantzesa ikasten. Bueno, eta gero nik ezagutzen ditut batzu eta bestiak. Hor dira ere, hastenari heldu gazte zenbait hemen ezagutzen hasiak ditudanak. Belaunaldi berrikoak. Hoita hamaseieko gelda galdu dutenen seme alabak. Edo berdin, irabazi dutenen bat edo beste ere. Gertatz bititake Donostiako alkate frankistaren alaba batek, begistatzea seminarioko apezgei bat, zendako ez. Eta seminarioko apezgei hetarik bat, hoita bost edo sei, bardin, bagan, jalitzen badira seminariotik,
Eta baizat heldu denak. Ha, orduan behar, tutzen nume ikokatu. Hoi ikusten duzu laik, orduan. Eta heldu zaitzu laik zure kusinak erreiterat, iandetan ez dakiu zer egin, johan gira aletual, baina euria delaik, negioan, eta ez da bat egoxo. Eta bestalde, geho badugu, lebal bask, eskualdunak egiten duena, hene etxai handiak, eskualduna. Bigerlen arteko, xubertar eta batxena artar eta horiek oro, han et denek bentzilua egina zutenak busier bezala edo ostaler, horiek jaun handiak, alainan, txos dunduak, horiek egiten zuten lebal bask. Hara zertzen, eskualdunen kultura. Menen hor bat zen istantean, arabe bezen bat, eskualdun bezen bat arabe. Kolpeka hasten ziren, le furgon de la poliz, eta gure eskualdunak eta arabeak, denak saskitarak, nesken gainetik biztan da. Eta hori zen, heien, kasua. Eta gola irekizin duen... Eta orduan, joan nintzen, Agirren ikusterat. Zeren, seminari ban ginelarik, eta Agirre etorri zelarik Ameriketatik Europarat, Miarritzeko kazinoan aurkeztu zuen bere burua. Eta guk, kontrabandoan, guk ernabita, hamar apezgai iparaldeko. Eietarik bat abade izan entzena, eta beste bat gaur egun Elizamar Seinduaren zerbitzuko kardinale dena. Eta gero zuez zerbitzari ere bai. Joaiten itzaizkio, Agirreri agurtzerat. Ez peita orduan gure jenkoa ez peten ez de gol, baina Agirre Jose Antonio eskualdun guzien lendakaria behitzen. Guretzen. Eta agurtzen dugu gure lendakaria bezala. Eta erraiten digu orduan izbat, nik ahantzten ez dutana, eta gero sartuko girelarik Gernikan, gure etxea zuen etxea izanen da. Eta joaiten itzaio orduan Parisen berari ikusterat, Ruizanger, eta egiten dakot, uaida mementua, ez gira Gernikan, Parisen gira, na hemen badira eskualdunak, ez dakitenak zer egin igandetan, zuk bure gohokoro, etxiatuzu igandetan, eta posible dea hemen elgarretara egiten. Ez dugu deus hautsiko, garantizatzen ditzut, kaso inen dut, larderian, betakituk egiten batzuetan, ez dugu deus hautsiko. Hora zertako, debekatuko dudan musikarik egitea. Behaz ez da balik izanen hemen, balbaz kaskiute joitean, egotik kolpeka hartzerat harabekin, hemen ez. Bakarrik, astekariak, edo kartetan haiko dira, edo letrak elgarri lehituko. Lehen igandean, hoita hamar. Bigarrenean irutan hoi. Urtia finetu gabe, ehun. Ez jakin nunko ka. Ruizanger. Orduan, idazten diot Baionako apizpikuari, eta egiten diot zerbait egin behar zela. Baina apizpikuak ez zuen hartu serioskien esolasa. Pitzuen txinesten, doaika. Nahiz banuen, okasene edera, xaloteko apesa hilbeitzen guhan ahibatzean. Haren bikariekin osgi konpotzen beginen, kapel izena zuen lehen bikariak, egiten daut, errak, mementua lukeko hai, hemen badiuk, la xapelo de katexizma, baliatzen ez duguna, euria edu barnean, hoi nahi bau, hile apezpikuan ganik, ardietxi, hitze maiten duela, Baionako diostrak, apez bat beti guetxeati ortzea, urte uziz, ben, hirendako usten deat, usten diaguk, urgiri kontratu bat egiten diaguk, eta eskualdunek eitzaenen duzue. Hora, nola, lehen urtean berian, ukanginuan gau erdiko lehen meza, la xapel de katexizma, Avenue Georges V, Baiona, Baixen. Zinen gizki, euri ari barnean, inan. Parkea hantzen handia. Ta hanuk eiten hain, orduan enuen agaposturik ukan. Geo jintzen, gure apizpikua, apizpiku hona gaizu aterrie, jintzen gero paskotan, osakreker, inen gine hila prozesionia, eskualdunek, ospe handitan, ba, inan, ahtian erretor berria izendatu abitzen. Ta harua beste bikariek erren abitzioten harrikatixima, eskualdun horiek ez zutz hor sartzerat. Guk behar bada behartuko, beharko ditugu horiek. Beste nume txeka dezatela nahi baute. Eta txekatu ginuen, eta azkenean, salgai gertatu ziren orduan, bagizue, orduan, le pressing, jintzila amiketaik, urteetan, masina labe. Ta behaz, aitzineko, emeetziaren mendeko, arrondi zamendu bakotxak behitzuen bere ikustegia, lavoar, Hekoro salgai etorri ziren. Lehena, hamairu garen agondizamendukoa, Rue Falampin, hori niz, joan gira ikusterat. Eta, bai, salgai, 10 milioi. Bona,
Ez da problema, behar balin bat dugu, behar dugu. Erreiten dut apespikuari, eta biharamunean, eske bat egiten zenton horre delo. Eskualdun batek egina, Eliza hori, Eliza berria, arrango iztara, zula hons boden, apes famatua, ospe handikoa. Han hasia ere, Abbe Pierre, lehen predikoak, zula hons boden, Elizan. Han egiten duten lehen eskia. Eta lehen eskean berean, 500.000 franko biltzen. 10 milioi behar zirela. Ni harro-harro, egun hartan berean, diak, zabadea, gaia. Heldu zaut beloketik eta egiten dut, ez zaituten ebizian egun deino hointzuri ikusi. Zeren, hua jiteko ahtian, gure notariak, idazten daut, deitzen nu eta egiten, ba, saldu dut, russo blanko batzu badira beren Eliza hor nahi zutenak egin. Baina ba autobia zuen dako. Ba autor, Rue du Ban. Gauza bera, kari oso ino, hamost beharko dira, hamost milioi, hamaren orde. Bon, hoi bezik ez bada. Ordean artian, biztan desekatu ginoela beste zeit. Beharrik bazen. De Gaulle-en ministro de finanz izana, gizon bat. Erdi eskualduna, erdi biharnesa. Erna ebita, hor, basena harreko, erient hibrido baten, semea, piko zuria do izena du etxak, han sortua zen jaun bat, izena zuena Monsieur Poz. Bilakatuko da deo Donian loitzuneko alkate, eta hura, BNP-ko zuzendari izana, eta De Gaulle-en ministro Algeren, de finanz. Bistan da, harrek eman ziula behartzen txosa sinatzeko. Eta hola sortu zen, Paiseko eskualetxa. Eta guai, Rue du Banetik, joan dira berazen kolera. Eta gero, Rue du Banetik, orai denbora burian, saldu dute, orduan eosi presio biztan da, eta bestia biztiki merkio, talanakin, eta badoa gauza, haitzina. Baina, gero, handik itzulita eskualegirat, ondoko urtean, erreiten daute, bon, eta guai, gazten arduradun behar zitugu ezari, eskualegien, hor harremanak ona bitituzu gaztekin. Eskualerriko gazten kapila huizan entzira. Eta hor duan esperientzia entiresa izan dut, eskualerria ezautzeko, herri-zerri ibiltzeko denetan, gazten ikusteko denetan, eta hego aldearekin ere harremanako keiteko izi harriak. Hemengo gaztekin ibi izan naiz, eta ondarroin izan naiz Azpeitian, Loiolan izan ditugu 700 gazte iparaldetik eto eriguekin autobusetan, eta ni aur predikatzen han, eta hemengo apesekin berdin elgoi barren eta izan ibili naiz, hemengeekin gazteria bera baliz bezala. Ta guk gaztean egiten ginuen bezala, horresi behitziren izkribatzen, gure gazteak, zonbait, geroztik batzu hiltziren, bestiak oinu ahi dira, Daniel Andarteke baki behar bat zerbait ortaz, eta orduan, gazte horiekin ahizan onduan, nola etxez-etxe, Eliza, behin nindabilan edo, parrokia, eta denetan kantu bera. Erreiten nuen, nere iduriko, Baionako diosesia, memento hontan, bekatu mortaleko estatuan da. Zergatik, zeren, ikusazue, ikus, ze gertatzen den. Eskualerriak emaiten duzue diru mesasari zonbat. Emaiten dizkitzue bere semeak, bere alabak, egiten dituzue apes, xerora, fraile. Eta gero, zer egiten dute hoiek, bere misian. Ikasten dute latina eta grekoa, burriesen umeentzat. Heieri, abokatuen semeak izaiteko abokatu, gero medikuen semeak izaiteko mediku, amikanuen semeak izaiteko ere edo medikatu edo alkate beren herrietan, hara zertan ahi diren diosesako apez hoberenak. Ez da hori gauza. Gero ikusten duzue, hoien apezoien aneiak eta ahrebak eta nundira, paiserati hor zentuzu edenak, lehenago amik eta atbezala. Hoiek ez zutzola joaiterat, bederen ofizioat eman. Ez diren Renault honetzen zar, ofiziori jakingabe, ikasirik bederen eskolak formatu. Formatu! Hori erran manuen erran, egun batez, beloken intzelari, San Josepe egun batez, telefona, apezpikoak, deitzenu bere ala haui, hiri hartu dut. Abituk, apespikoan sekretario itza. Hau ibaionat, apespikoan nahi hoikusi. Bon, Monsieur Chariton,
Ez duzu eranen ez dela hau egin behar, aski eran hauzu, eginen duzu. Baina jauna, nik eginen teknikoa eniz kapaz errota silo dutalaik, errota bat, haren tapatzen ez dakit. Erran dautazu ikasteko filosofia, gero lehenik teologia, gero teologia ez teologia, hual ez zen teologia hura izan behar. Zenta hautatua binuen hura, gai hura ez zizaien gustatzen zonbaiti, nik uste kontseiluan. Enei duriko, bakizu zertzen, le fondement moral de liberté culturelle. Ez aipa olako gai berorik. Teologia, bestalde, oinarriturik, jinkoan gehinean, ondaturik, horiek, oinarriturik. Kultura, behar dela zaindu, jinkoak, badu zerbait egiteko hortan. Ez zen hono, urguntzen hono kontziliuak. Eta ikusi ditugu, guk, egun hoitan ukandut atsegin handi bat, aita zeindu hunek, berri hunek, alde batetik Benedikto izena hartu duelako, zenta Benedikto, Ren gelan lo egina behitut eta sendatu behin izmiakuluz bezala Fiteron. Fiteron lo egina zuen Benedikto aita senduak Madrilen zelarik, ambasadan, nuntziaturan zelarik, kardinale izan aitzin. Fiteron ibilia da eta sendatua Fiteron Benedikto aitzinekoa. Bestalde, aita sendu hura, frantsesek deitzen zuten Clemenceau handiak, le pape Bosch. Zertako? Verdun aitzin, nahi ukamitzuen bakia egin. Ta hortako, bake proposamena egin behitzizkion Otrisiako emperadore berriak. Na emperadore Otrisiako batek, zeoniko izaiten aldu Frantziaren zat. Ikuseta nola astoratu atziren frantzesak bere nazionalismo, terrorismo itxuarekin. Bakitea oraino frantzesek, azken aita seindu horrek seinduak edenetan ite mititu barreatzen. Baduela egina, seindu bat, doatxu egina, emperadorea. Zuek badaki, zue beharua, joan den urrian, egin zuela, doatxu, Habsburgeko azken emperadorea. Doatxu. Frantsesi, ez aipa olakoik! Bestalde. Hunek hartzen du Benediktoren izena. Zen, aita seindu horrek, aitzinekoak, aitzineko Benediktok, jakin zuelarik medikuek eranik hil behar zuela, erizela, gaixo zela, mil esker jaunak erriten diote. Mil esker. Ez duzu ulertu, aita sendua, ze errandugu. Errandugu, beharko zuela jinko mitian aitzinean agertu laster. Prezeski, jaunak. Ikusten dut, ez duzuela ezagutzen Elizaren historia. Bestenaz, ikusin, bazinak ikete, nor dira, zoin dira aita sendua, kalteri gehienak Elizari egin diotenak, sobera luzaz egon direnak aita sindu. Ez da bederenen ekasua izanen. Jondoni Petriri eganen diot aita sindua, izan aiz egia da, binan ez diot kalte handirik egin Elizari, ez du denborarik izan, sobera kalte egiteko Elizari. Horrek iduritzen zait maitagarri egiten duela hau, eta bada beste gauza bat. Hau izan abita gure irakasle berekin, gure ondotik, ondoko urtetan, erroman. Errandu egun hoitan, badakizuen noiz den ene teologia finkatu. Aita Delubacek egin duelarik bere teologia, eta publikatu duelarik surnaturel liburua. Ez dakizue zuek, nik dakitana, eta nik bezala beste askok ere, kardinal duten badakite, edo ez dute jakin nahi, edo antzi haute. Surnaturel liburua, Delubacena, kondenatua izan dela Gregorianan, gure aitzinean, zazpi kardinaleen aitzinean, Segaritz izena zuen goe kroatziar lagun batek, aita Boaie frantses onak, Tolosakoak, Agustin Diar, Agustinen spezialistak, egin arazirik tesi bat, erraiteko Delubac baianista hutsa zela. Eta gizik behar bat zer den Baius. Baius eta Jansenius, biak usiat ziren, eta biak flamendarrak edo horge indikoak, eta behaz ez espainolak isa uziz. Ez frantzesak ere. Eta behaz, brrrr, surat emeiteko.
Surnaturel, txura temeteko. Eta kendu zuten de Lubac. Geo kardinale egin ba. Mina lehenik hor, bere kargutik kendu, Lionetik bota. De Fourier. Eta hori egiten du gure aitasen duhunek. Ben, oinik nahi nioke galdetu. Eta ez duzu hantzia uzu behaz. Ez otezira gauza bera egiten ari guai. Hans Küng batekin eta zu hauk. Eta horretzite, behar bada bizia labur izanen duzula. Hortako uzu behar ba hartu. Behaz, presazite. Eizkitzu gatzak, untxa. Untxa pentsa, untxa pentsa. Da behar bada, atzezon betideko ino. Beste batek egiten, txahar batek egin zuen bezala. Eta ez giltza, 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 giltza. Ez hori. Hori ez dut maite. Da, Pierre Schwai, bururatuko dugun bakatu. Beraz, bururatzeko, kusten duzu ze gajarekin ari den horan, ze su gajarekin ari zagun Pierre Schwai. Beraz, eta azken galdera bezala, beraz, gaurko mintzaldiaren izenburua zen guduak, beraz, zein dira gaur egun zure gudu garantzitsuenak, memento honetan, eta zer da beharrezkoena eskualegiaren zat, horrekin bururatuko dugu gaurko mintzaldi hau. Lehenik ni, osa agia, zango hau zein du, eta albali mahoto, jinko mitiak, Maiten dautan az gehoz, uste binoen joan den urtean uste izan bitu. Bestaldera behar nuela pasatu, nik ere ene aldia zela, tegeo lagunak ere joan mitzaizkit, Xabaino, Xalet, Xagiton, iruena. Elgerrekin hilia gira, kasu. Bon, eta gero iratzede gene lagun mina, Xabier, hura ere Alzheimer. Ahuria gerra hori niz, ahuria gerra, Alzheimerrekin, halako gizona, bera espezialista, behartzen ikusi azken egunetan. Agian, hiaurek, nola behar finitu. Hoaikon, duk naski, ez jeikitzea taizu, pixitekore, ehan egon behar prestu-prestu etzanik, orduan gogotak egin. Barkatu aina, erraten ditutola hartetan, sahartzer, barka, barka, ni bino gaztio ditut emaztia biziki. Eta ikusiut beltzuria hindu, nik aipatu talaik, ene estatua. Bon, ez teza hon aipa. Behas, eta ez dugu aipatuko, ene osagarriaren bataila. Zeren gudua bataila, bita horon buru. Ezen laguntzen du, erizaina baut eta xofugara egiten du, denbora bedian. Eta hori jinkoari eskerrak, emeiten diozkat hortako. Beto hori eta amagurte istantean elgarrekin gila. Bueno, eskerrak hortako ere. Baina bataila kalere badira aiteko, ba? Badira, bai, oroan buru denak herria eta Eliza, bai. Zeren, bueno, Elizan, alere, atsegin handi batzu batut batzuetan, adibidez, hau, Hora jalia da, eta gazte bat da, hau egina duena. Legazin kretien de l'Europ. Gomendatzen dizuet, Dumezil batek, eta ez Dumezil famatuak. Hau gazte bat, haren semia hiloba akusia, ez dakin orden, eta gero, hunen direktora, direktor de tez, Rouge, izen hori ezaguna da, eskual kultura edo historia pixka bat jakin ahi deon guzientzat. Zeren, gure mende hilhuna gure historian, nik ere, historia pixka bat hori izan emaitzen ene pasioa, gaztetaik inbanu, nahi nuena eta ez bestek egana, historia nuen eginen. Baina, dena dela, eta Bruno Dumezil hunek, istudiatzen duen txasoia Rouge horrek idaturik, Rouge horrek egin zuen bere tesia lehenik, Akitaniako arianismo, Akitaniako ari buruz. Erdu eta bosgarren, zortzigarren mende horiek, horiek dira ilunena gure historian ere. Eta horiek oro ditu gaihunek unkitzen, Legazin Kretien de l'Europ. Eta nola dute erreusitu galo-romen ditzen ditu, nahi zakitanean etzen galo-romenik. Nola, horiek dituzten konbertitu, garraitu dituzten barbaro famatu haiek. Nola pasatu da hori, indarrez ala sedukzioz, tolerantziaz ala bortxaz. Gai hori gaurkoa da. Nola behar dugu berriz elkartu. Berriz iteko, la kretiente, ez du ba uste. Baina ez ote du fitxik ereitekorik. Guri hainbeste eman daukun ez Elizak, baina Jesus horrek. Jesus hori norbeit dela sinesten dugunek. Norbeit dela, ez izan dela. Norbeit dela gaur. Gure kreatzailea. Uste ukan badugu haur ginelarik,
jenkuak egun batez hartu duela bustina pixkat eta hori gine egin duela gizona. Hori zela kreatzaile izaitia. Ez, san teologia egiazkoa ikasi duenak badaki, orai ari dela kreatzen jenkoa, orai aituela kreatzen, gaituela. Zeren zer da kreatzea da, norbeit, bere baitakoa estena, barandiaren ekeraiten zuen bezala, bere baitakoa estena, jari emaiten diona sustengua, izaiteko. Izaiteko sustengua behar duen gidera edo behar duen zurkaitza. Xutik egoiteko, xutik. Zeren ez dugu antzi behar sekulan, jenkoak bera idurirat egin gaituela gu hau. Kreatzaile bera, menan gu pro-kreatzaile. Eta hor, baditut, katoliko ez diren, bainan, katoliko askoz, behinok gehobeki evangelioa ezautu dituzten, bereziki emazte batzu, lehen hori izan dira emazteak, Zienako, Katalina eta asko, izan dira lehen ere, Elizan, ama birzindare izan da, ama birzindare norbitzen, eta en esperientziak egiten daut egun batez, batzuetan hori, guk behin hobeki ezagutzen dutela. To, kondatuko izut, hene azken historietai bat, eta historia behar bitira, eta hene bat aila konpregituko zuen nundiren. Egun batez, deitu naute erretornintzelarik zentabanen, presaka, hiltzera doak izan bat, zoazi, sakramenduan emaiterat. Emaiten dezko sakramenduak, eta ateratzean, emaztiak erraiten daut, ha, behar dizut gure historia kondatu. Gu, frantzesak, biak, ztagitzununguak, joan ginen gazterik ezkondu gabe, Elizaz biztan da, ez ginen txinesterik, ez batek ez bestiak, ez ginen bataietuak ere, joan ginen Afrikaat. Eta Afrikan, Tunizian, egon gara irakasle. Eta gero egun bat ezen narrak izan du, zintzurreko kanzera, eta ekarri gaituzte Bordalea, torbeitzen famatu bat, operazionen egiten, eta hanginelarik eskolduna pez bat, abe moro, hamitzen, kapelau, hura jintzauku, eta esplikatu dugu, pixkat, behar lixionia, eta boh zertako ez gintazke guere ezkont. Bataia lehenik, eta gero ezkont, Elizaz. Hola gira egin, esendatuen esenagat, itzuli gira Afrikaat. Eta hanginen, eta huna nun, hale ega uzat bazen beti. Afera horretan, zer du ikusteko ikama birxinak. Eta gero bestalde, heldu zauku hor, Duval, itxusi hori. Algerreko apespikua, Ben Duval. Duval, kardinalea, Algeriano dela erraiten daukuna. Beraz, Frantziaren gainetik Eliza behar dela ezari, sinestea behar dela ezari. Oez, holako ikez, baina nahi alez, guk gure maletak hartu behar, eta joan behar porturat, Algerriko porturat. Joan gira biak, senaren mazteak. Algerreko porturat, Europa atetortzeko. Eta han nun, Algerreko portuan, ikusten dudan, emazte arabe xahar bat, ez hain xahara, behinan gazterik xahartua, beltxana, eta bapatean iten dut, horra ama birzina, horra ama birzina, hori da ama birzina, ez lurdeko, ez, beltxan hori, holakoa zen ama birzina. Eta geoztik konpreitut, dena konpreitut. Eta geoztik, ez du gehiago beldurik ez duterik, eta oai, enesenara joan da, menan joanen izalarik, joanen iz goxoki horren ondorat. Joan itzan zentamanetik eta handik bi hilabete gabeiak inoen hori hila zen, emaztia ere, Koto d'Azur, joan zelai behe familiarat otuatekin, han hiltzela. Bueno, holako lekukotasun batzuk, gaurko lekukotasuna dira, eta nik ezautu ditudanak, eta baditu tola zonbait, bizi izan ditudanak, eta ezin ahantziak ditudanak. Etxen, kanpoan, eta familian ere, badira zonbait, txendu famarekin joan dienak, azkena, izan da, dila urtia, ene adina, mai izabaltzagarai, xerora, egona, lehenik, Hazparnen asistant sozial lehena izan zen, elgarrekin egin duen estudioak harik beherian xeroretan, eta nik gainean, Bina ez txerrora izaiteko, nahi zuen izan, asistenta sozial, orduan bitziren, holako anitz, Hazparneko lantegi eta komila eta lauehun langile bitziren, hura izan zen lehena. Eta gero, hortik joan zen txerrora behartzuela egin, Alzaziano txerrora atzu behitziren hemen Lakanon, orfelin dute, heen ganat,
Heki hori zuten Tunisiat, han hamar urte intu, handik frantsesak bota, joan zen Angolarat. Angolan berroita lau urte egin ditu. Eta han bilakatu da, hemengo Gipuzkoak, handere batek errandautan bezala han ikusi duena bera lanianari, votre cousine s'est devenu un monument à Luanda, en Angola. Funtsian, haren mesan, hil mesan, baziren hamazazpi apezpiku. Bera ere beren kontseiluan hartu abitzuten apezpikuek. Zerora hori. Lahatan oita, hirurtetan. Gero, avionez inda, ekarri ute, paiseat, Val de Grasse, han izan gitzaizkio ikusten, ikusi dugu, finitzela ikusi, zenta etzela xutituko errenazakon medikoak operatzean, bizkarrezua zuen, tetraplegik bilakatu haitzen, hor operatu du, joan da Alzaziare, eta handa ehortzia orai, eta asmesten dut, eni joan ahal izan ehortzetarat, baina espero dut, otoitz egitera joaitia haren ganat. Beste bat ere badut, haren biziare kondatu dute, hua Charriton, Elizabeth Charriton, hoita sortzi urtetan, Algerian, hila, xerora xurietaik, haren biziare kondatu zuten, un epitroto moazone. Beaz, ikusten duzue, inguruan badituzularikola jende batzu, Jesusekin eta harremana dutenak, eta sinesten dutenak, Jesus norbeitzela, eta harrek iten duela bitarteko, jenkoa deitzen dugun hojen, minan, ezagutzen ez dugun hojen, eta ezagutuko ez dugun hojen, eta gure artean, orduan, ene bataila, izanen da hori ahalaz, lotura hori ez austea, hoiekin ez eiekin. Eta hemen eskualegian, eskora nahi nuke segidezan, batut atseginak bat zietan iziarriak ustegabekoak, banuen iloba bat Londresen, Pompe Funèbre, zibuple, aizena, azpandaga, ene ilobaren alaba. Eta han, gertatu delaik, atentatu hori, senaga, informatikalaria, joan azen laneat, joan behartzen, utxindu metroa, lehen metroan txartu behar zen, hartan atentatua izan da, behe senaga iduikatu du egin guzia, bestalde sortzionen muruko jim beharatzen hunat, bihiran aurraukanik, eta atxaldian ikusi du, senaga heldu, oinez, tukutuku, beharrik, tranquil, fitxigabe. Eta orduan, biak hor dira hoa eginak, azparnea, tartu haute amaan txegida, Pompe Funèbre, azparnekoa, eta haura, izena emana akote Tabita, Tabata, la gazelle, omen da. Erreiten duena, eta emaztiak egon hoitare evangeli bora lehitzean, ikusi du, ez dela Tabata, binan Talita, Jesusek neska bat altxatzen duelarik, hola, maiten dio larik, Talita kumi erreiten dio. Beaz, erra mehar diot alabari, ilobari, Tabita uzira eta ez Tabata gaixua. Jakinen du, eskuaraz ahikonakola, ikastolan ezagia behitute, eta bilarena ere, araiz, ikastolan ezagiko. Beaz, hilo baguziak ez ditute eskualdunak izanen, behinan, halere, alabari eman diogu, doia eskuara jakiteko, herriaren idazkaritzan aiden azgioz, oai, mementuan, ez dakit, jinkoa daki bakarrik ze bilakatuko den, ze lagun atxemanen duen, ez dakigu. Behinan, ene bataila, gauza guti, behinan, ahalaz, jarraikitzea. Aritxelarek dio, orai, jasan eta iraun. Hori omen da eskualtzen diaren ekin eta jarraien segida. Hor, litake beste bat aila bat, zeren halere inketatu naiz egun hoitan ikusi dudalarik, eskualtzen diala inkizizioa. Ai! Indut, oh, zoin untsa. Batzietan badituz tola ustegabetaik hausitzen dituenak. Bada hemen jaun bat, egon daitan erran diot, errazu publikatzen ahal ditut, zure aitaren letrak denak irakurria dituzu, Lafitte idatziak. Haibiniz besten txegeetuen, salhatzen nola, eskuaran. Ba, emazkitzu, emazkitzu. Eta gero erran diot, eta, hola, banuen aspaldian gauza bat, zuri eta erreiteko, erreiteko ez, erreiten, pentsatzen dudana, pentsatzen dudana, egun batez, galdein zaitaten, aralajen, konparatzia, hoita hamaseieko, iesliarrak, Parisen ezautu nituenak, Agirre eta generazione hori, eta gero berriak, Txillardegi egita Benito del Valle, eta gero jintzienak, bien arteko konparaketa egitea, lau apezpikuren aitzinean, eta lahatanoi apezen aitzinean, aralajen, han izan meginen, bilkura bat.
Hene lana, lafiti, galdein zakoten, egeitia, zer sinesten zuten eskualdunek eta kristautu aitzin. Eta eni, konpara bi belanuraldi hoiek. Orduan, mila sortzio, behatzion eta hiru eta hamahiruan zen. Eta orduan, ni konparatu nintuen, eta egan, hau, laburtki, bueno, hene ustez, gerla galdu dute, aitzinekoek, mena horia salbatu, hori egiten zakute lehenago. Frantzese rege bat entzat, preso eman zuten espainolek. Eta Madrilen, eta gero, bai honan gindi, hemen itzuli zena, baina eman zitiena, bere ordaintako, bere bisemiak. Madrilea preso, anotaz, bahiturik. Baitzakiten zertzen bahitzia orduen jadenik. François Premier. Eta gero, hoita hamabi mando urrez kargaturik. Frantzia guzian bildurik urrea. Eta Baionako gaztelu zaharian, hori dena barne batean bildurik, hori ere behidea soarat ekarri zuten. Behar bitzen hor daindu ere, behitzen hor duan ere, lempo revoluzioner, naski. Aspaldi, boste hon urte. Bainan, hori ekoro jola, iduitzen zaut, lehen kizizion arraipetzen behin nuen, egun hautan hariko naiz jalitzen liburu bat, jaliko da hemen dikila ete, antologia da, nena eskoaraz, antologia doktor Azpilkueta. Doktor Navajoren antologia politiko-etikoa. Etiko-politikoa. Haukeratu ditut hor, doktor Navajo horrek, Felipe Bigarrenari, sekretutan, isilpean, bialtzen dizkion kartak, eta honek inkizizioari emaiten. Eta inkizizioaren kontra derabiltzen. Solasakoro, batailakoro, baizu karantzaren, defensore izan zela, bakizip zuen pixka bat jadanik, doktor Navajorena, handu zuen erroman funtsian, ehortzia portugesen elizan, Nafart espainolek baitiote frantzesa naizela, eta frantzesek espainola naizela. Ni aldiz naizelarik zer, Nafara, esterik ez. Eta orai, espero dut, behaz inkizizioa ez dela sartuko gure eskualtzen dian. Eta beraz, ez girela hariko deneri, egiten nola behauten eman beren izena, beren haujari. Nahi ez, bina nahi ba. Eta, enaiz bat ere onomastikaren alde. Eta hori sartzen aiz hauko izigarri eskualtzen diaren. Sobera, istantian ikusten dute eskualtzen diaren buru, onomastikalari bat. Eta beti gogoan dut, Lafitek egiten zaukuna. L'onomastik et une science, où les consonnes n'ont pas. Les voyelles n'ont aucune importance et les consonnes très peu. Faites une science avec ça. Et hortan gira le poaino sartuak. Bueno, behaz, otoi, aire piskat, eh? Eta gero, guk ere zerbait erraiteko badugula, eta ez bizpahiruek erran, aho batez, hautatzen dugu hau, edo aho batez hura, edo aho batez beste hori. Ez, otoi, demokrazia piskat, ere. Bon, barkatu, hori enuke gure buriari, krasia dan lazup, erreiten dute frantzesek naski hori. Itxus hilitake biziki horretan bideratzia. Ehalere zorionak behar dizkiot eman behaz, ene jaunari hasia nuen txola saustian, zenta eman bitizkiot jadanik telefono, zenta egun batez erramitzuen, bon, oroan buru behar bada, etzen etarik izanen, eta agirren ondotik, beste bat izan baliz, generazania. Eta orduan txadatu daut. Egon horrek gazte zelarik izan zela ikusten, lehen dakari berria, eta erantziola. Eguna gure ideia, behartzen ituzke orai, zu, gudalostearen, eskual gudalostearen buruzagia bitzira, behartzen ituzke, izendatu, txomin komandante, bestia alferez, bestia ez dakitze, eta gero galdetu, konvenzioari eta Genevan, gerrelako legeak errespetaritzaten eskualdunekin. Ez ginen entzunak izan. Hara, hortaz, behaz, ikuste duzue, badula aski, aniz gauza badula jadanik elgarrekin eginik, eta egiteko ere iparaldeak eta hegoaldeak, horrek ere iraundezan, luzazo haino, utri uzkue bazkonie dio, beste, aspaldian ikusi ez dutan aizkide batekin, uste dut berriz modan ez dut dela hori, utri uzkue, eta nik ere banuke beharra, iparaldean kontura zaitezte, ez dugula ono unibertsitaterik.
eta gogoan dut beti etxeparek erran zuena, eh? Ha! Galdetu zien, Brzezki, Leizaola, sobera mintzatuan izgizki hartaz, hoen ontzat eman behar dut, hartu zuela poliziak, oio egin zuela kotz, Universidad Baska, Gernikako Kongresu famatu hartan, etxepare ahan behitzen, eta etxeparek, eszeptiko, pixkat, istantian, itzemeiten dutzu eta gertuko da, Kepa Altonagaren liburu berria, aldudeko medikua, irakurra zue hori, irakurri behar da. Ez da hobeik izan, Etxeparen letrak eta bizia eta denak ezautzen du, nehobein hobeki, Kepa Altonagak. Beaz, iduitzen zaut, unibertsitate bat, balin mahote Etxeparek janik ikusi behitzuen, hoi behizik ez dutela eskaz eskualdunek, beren bertasuna irabazteko. Hoi dute eskaz. Zenta baitakite espainiolek ere, ze gertatu den beste estatu guzietan, unibertsitatea sortu den ondotik, Txekia salbatu da eta bere gainjarria da orai, eta behaz eskoalegiak hoi bezik ez du eskaz, ukaitea bere unibertsitatea. Behaz bidian zarezte, hor duzu ezuek, guk ez dugu fitxi baiunan. Eta behar ditugu omen, zuek eskaz dituzu omen mira irakasle, zendako egin baiunan hoien formatzia prestatzeat. Zendako ez sor, bai honan, ez estaduer galda, ez madrileri, ez, bainan galda eskualdun norbeit zerbeit diener, fundazio bat egitea, ema zuen nahu zuen izena, bainan iparaldean behar ditugu geroko formatu maila gora duten, eta ez bakarrik zientzietan, bizikuntza, etxenik eta hoiekoro, bizikuntza, ehen izkontra, jakintza behar da, bainan behar dugu ere giza jakintza. Zein behaute populutipiek, ez ditzaten ehortz handiek. Ehoien arte janik erraiten zuen, beti egun denotik ikusi dula, ohoin handiek, lapur handiek, tipiak iestea. Behaz, zagun holakorik, eta ikus ezagun harriskua horie dela. Eta berezikit dirua delarik lege hor. Azken hitza, ene bidea markatu duena, aleman batek, hartu nintuen kursuak, teologia politikoak, Erroman Gregorianan, bazenan aleman bat, von Papenen ministro bat izan azenaren semea, aita Bertramps izenekoa. Bukatzera zoalarik errantzigu, jaunak, ez dakit denak apestuko ziztenetz, minan espero dut kristau askionak izanen zireztela, minan behauzue jakin, kristau izaitea dela bederen jenkoaren lehen manamendua behiratzea, berespetatzea, lehena. Zer da hura? Eidolorik ez izan. Eta, idoloak, mende bakoitzak baditu bereak. Eta mende hunen idoloa badakizue zer den, hura da estatua. Otoi, nihoiz ez duzue behar belaunikatu estatuaren aitzinean. Edo zein estatu izan dedin, sekulan ez belauniko jar estatuaren oinetan. Hara zea errantzaukun Bertramsek. Eta hori ez dut ahantzi. Hora zertako, beste eta bat sortu delarik, egun da ino zomitek uste izan bali mautere batzuetan infiltratua izan naizela beste alderdi batean. Eniz egiazki infiltratu bat ere, normalki sartu naiz, ean, egia da politikare ez du, haipatu, hori ere ene bataila izan da, izana da, oa infini da, eta ineuteen ahotena, biztan da, lehen egiten zuten ahizutena funtzion, negatik. Minan, bederen purgatzen nintzen. Behaz, hortan fini. Bai, Pierrez, nahi nuke, hitz bat ez erran dezazun, buskarat, bururatzeko guri mesu bat pasorazten arba da. Iznio bat. Hitz bat ez. Ba, zein hau zu erran dezaten. Jarraik. Mil esker handi bat Piarresta zueri deneri. Ez dakit bari mauzue azken galdera bat edo zerbait egiteko, benen... Beti nizala bizi, Rue Portneuf bai honan. Troa, enpaz Portneuf. Ta denek ongi etorri ukanen zuen kafetxo bat erekin, behar bada, eta kostale pate behar ez, hene handere lagunak onar baleza, beherian bitugu.
denda, saltzen dugu, han bada xerria eta xahala, eta oiluaren, oi, guti, oi, lasko guti, ez ari pare. Eta behaz halere, kafetxo bat, maite du kafia asko, kafetxo bat bederen, nahuzunten horretan, han gaude, ez dut permisik ora ibiltzeko, hola, kurri, espanaute hartzen bestek. Ez zuek, permisa bau zuek, edo bau zuen horbeit permis duna, eta atsegin handiz, atsegin zait biziki jendekin eleketa hartzia, elkarrizketa esko maite dut. Mil esker. Hene ahulezia hori da.